Gutariko bakoitzak kolore bat edo kolore gutxi batzuk izan ohi ditugu gogokoen. Jantzteko, nahiago izaten ditugu tonu zehatz batzuek edo koloreetako bat besteen ondoan nabarmentzea. Gure logelako pareten koloreak, apeingarrienak, altzairuenak, denak gure gustuen adierazgarri izan ohi dira. Landarek, fotosintesia dela medio, eguzkiaren argia energia bilakatzen duten bezala, gizakiok ere jasotzen ditugun argi izpiez gaitezke, euren vibrazioak eraldatuz, gure osasuna zaintzeko. Koloreen garrantzia handia izan arren, ez dugu ahaztu behar gure gustukoenak aukeratzean modu subjektiboan jokatu ohi dugula. Horregatik, bideo honetan, elementu hauek guztiak ikusiko ditugu. Zuon desioen eta izaeraren arabera erabilditza zuen eta zuon kasa koloreen posibilitateak aurki ditza zuen. Gizakiak antzinatik erlazionatu izan ditu koloreak eritasunekin, eta sendatzeko behin baino gehiagotan baliatu izan da koloreez. Horrela bada, sendakileen zat azalaren kolorea, miarena, begiena eta jariakinena oinarrizko diagnostikoa egiteko elementu baliagarriak izan dira betidanik. Azken urteetako ikerketek eta teknologia aurrerapen batzuek medikuntzaren barruan adar berri bat garatzea ekarri dute. Kromoterapia. Kromoterapia eritasun fisiko eta psikologikoak sendatzeko koloreen eraginaz baliatzen den zientzia da. Kromoterapia lariek euren gaixoei elikagaiak kolorearen arabera agintzen diete. Kolore zehatzez jantzteko esaten diete, eta koloretako argiak erabiltzen dituzte eritasunak sendatzeko. Ikus dezagun kromoterapiaren ikuspegitik koloreen berezitasunak zeintzuk diren eta nola eragiten duten. kolore gorria pizgarria da eta bizi indar haundikoa. Kolore gorria adimena pizteko eta nerbio depresioa baretzeko aproposa da. Suaren kolorea da. Horregatik, berotasuna transmititzen du. Gure arterietako odola berotzen du eta zirkulazioa bizitzen. Odol zirkulazioaren gora beherak anemia eta auleria fisikoa eta lasotasuna eta otzeria gainditzeko laguntza aparta da. Eta digestioari on egiten dio. Biotzaren, giltzurrunen, biriken, giarren eta ezurren kolorea da. Kolore gorriko jantziek bizipoza eta indarra eransten dute, eta ezin hobeak dira jaietarako. Gorri zapaindutako gelak aproposak dira lanean etengabe jarduteko. Kolore gorriak haren eragina jasotzen duten pertsonei alaitasuna eta indarra eransten die egin beharrekoak egiteko. kolore laranja, baikorra eta lasaigarria da. Kolore laranja nekearen erasoa saiesteko kolorerik onena da. Gainera, arnasari laguntzen dio bronkioak garbituz. Erreumatismo kronikoari kontra egiteko ere egokia da. Argi laranjak bere eraginaren pean dagoenari gogoa pizten dio eta tolerantzia sentimenduak transmititzen laguntzen dio. Kolore laranja duten jantziak oso aproposak dira moral aldetik basu gabiltzanean eta goibel aldietan. Kolore laranja oso egokia da sukaldean, logelan eta ikasteko erabiltzen diren aretoetan, tristeziaren eta nekearen kontrakoa baita. Kolore laranjak bere eragina jasotzen duten pertsonak piztu egiten ditu. Kolore horiak adimenaren nekea eta malenkonia saiesten laguntzen du. Kolore horiak inspirazioa eta adimena iratzartzen ditu eta kontzentratzeko gaitasuna areagotzen du. Medikuntzan urdaileko arazoak arintzeko erabiltzen da. Idorreria eta digestio arazoak konpontzeko alegia. Jantzi horiek energia suspertzen dute eta ongizate sentsazioa eransten diete jantzten dituztenei. Azterketak egiteko aproposak dira, nerbioak eta burua indartzen dutelako. Lanean inspirazioa suspertzen dute. Kolore horia energia gehien ematen duena da. kolore berdea lasaigarria da. Kolore berdeak nervio sistema lasaitzen du. Kolore analgesikoa da eta minak eta neuralgiak baretzeko erabiltzen da. Jantzi berdeak oso aproposak dira ezkortasunari aurre egiteko eta gardentasuna eta oreka transmititzeko. Berdez margotutako logela eta lokalek nagi bihurtzen gaituzte. Kolore berdeak bere eragina jasotzen duten pertsonei erosotasun sentsazioa atsegina ematen die. Kolore urdina, freskagarria, sendagarria eta lasaigarria da. Kolore urdina, kolore guztien artean, sendagarriena eta lasaigarriena da. Terapia psikologikoetan eta buruko minaren eta sukarraren kontra erabilioi da. Antiseptiko indartsua da. Jantzi urdinek freskotasuna eta lasaitasuna ematen dute. Jantzi urdinak oso atseginak dira uda partean, baina hotz egiten duenean hobe ez erabiltzea. Urdinez margotutako lokaletan lasaitasuna sentitzen da. Arretaz behatzen badugu erietxeetan eta osasun zentroetan gehien erabiltzen den kolorea dela ohartuko gara. Urdinak bere eraginaren pean dauden pertsonak malenkoniatzu bihurtzen ditu. kolore magentak lasaitasuna eta espiritualtasuna transmititzen ditu. Azerrea eta eguneroko kezkak kanporatzen laguntzen du eta asetasun sentimendua transmititzen du. Kolore magenta duten jantziak momentu jakin batzuetan baino ez dira ibili behar, energia suspertzen baitute. kolore magentaz margotutako lokalek alako argitasun soil sakona izlatzen dute. Magentak bere eraginaren pean dauden pertsonak lehundu egiten ditu eta euren buruekiko errespetua suspertzen die. kolore morea, orekarena eta egonkortasunarena da. Moreak urdinetik eta gorritik daukanez, lasaitasuna eta bizkortasuna aldi berean sortzen ditu. Estuasuna, fobiak eta ikara harintzeko erabiltzen da. Gainera, lo egin ezinari aurre egiten dio eta oso egokia da anemiaren, ziatikaren, begietako zurieriaren eta kontrakturen kontra. Jantzi moreak oso egokiak dira lasaitasuna eta oreka nahi ditugun erako, kontzentratzen laguntzen baitute. Baina, etengabe kolore hori soinean eramateak, nekea eta digestio arazoak sortzen ditu. Gurtzeko tokietan erabilioi da. Kolore moreak bere eraginaren pean daudenei alako mistizismo kutsu bat eransten die. Kolore zuriak garbitasuna eta perfekzioa adierazten ditu. Kolore zuria kolore guztien sintesia da inozentzia, zintzotasuna eta segurtasuna islatzen ditu, baina baita, ostazuna, bizitasun urria, ausentzia eta hutsunea ere. Jantzi zuriak jantzten dituena, garden bilakatzen da besteen begien aurrean. Beraz, aske sentitu naidenean zuriz jantztea komendatzen da. apaintzaileen gogokoena da. Argitasuna ematen duelako eta gainerako apaingarrien integratzea errazten duelako. Haren eragina jasotzen duten pertsonengan postasun efektua sortzen du. Kolore beltza, eskortasunaren eta iluntasunaren adierazgarria da. Beltza, kolore guztien ezestapena da. Gauarekin, ezerezarekin eta iluntasunarekin uztartu hoi da. Tristeziari deitzen dio. Jantzi beltzak dotoreak izan hoi dira, baina oso soilak. Kolore beltza, objektuak mugatzeko orduan hitzal gisa agertu hoi da. Baikortasunik ez duenez, ez da erabiltzen. Kolore beltzak bere eragina jasotzen duten pertsonei, beldur eta tristura kutsua eransten die.